Ta esan, ze gertatzen zaizu Marijaia Andrea? Jesus, amante baina itxu zauzala. Ez tozu ikusten ezin dudazela besoa jaitxi. Bai, baina nuen uste hori arazoa zenik zuretzat. Arazoa? Ez, kriston arazoa. Kepa junkeran kantu ditxoso horrega segun santu guztien gora eta bera dantza jiji jaja. Baina nire bizitza infernu bat da. Ate batetik sartutea erresa da Donorentzat, ezta? Niretzat eunda bat gazteluko proba bat eitea baino gatzagoa da. Eta bueno. Ozaskalean poteoan ibiltea, sekulako tortura. Beitu, bardin doste Bilboko ikonoa izitea eta jaietako kartel guztietan agertutea. Naskatuten hau. Besoak bajatu gure dodaz persona normal baten moduen. Egia zan, ez dakit zer egin. Oso zaila da zuri eskaner bat edo resonantzia magnetiko bat egitea. Nik konponbide bat behot. Zeledonek zikeran beso bakarra dekoten tezu.